Eunice Madariaga. Nadine, niz. Ginen azken batean ikuste ikastolako guraso batzuen artean. Hemen bizi gara, laborariz eta ekoizlez inguratua gara, eta zehari gara Carrefourreko edo supermerkatuetako gauzak kontsumitzen, naiz eta bio izan, adibidez. Izanen da manera bat, behar bada elkartu eta zuzenean eskaerak egin eta hola jasotzea. Eskifite 100 bazkideraino bazkidetara pasatu zen. Eta gehiago ere, nik uste. Kontsumitzaileak ginen, hastapen hortan, bakarrik kontsumitzaileak. Eta orduan hori zen idea, taldean eskatu kantitatea handiak, ukaiteko prezioa palago eta bitartekaririk gabe, eta gero gure hartan banatzea eta kalitatea handikoak eta tokian tokikoak albezain hurbil ordan ala ez Euskal Herritik atera gabe. Ez dugu benefiziorik egiten. Orduan, ekoizlearen prezioa da gure prezioa. Ez dugu galde egiten edo apalago edo ez dakit zer edo kalioa. Ez bada kalioa, ez duzu erosten eta puntu. Baina, haien prezioa da gure prezioa. Erran bezala, hastapenean hasi ginen kontsumitzaileak bakarrik manera oso informalean, eta poliki egituratu ahala, momentu batez, ohartu ginen, animatutan, nola da, ekintzailetan edo motorrean, zirela gauzak ekoizleak ere bai. Eta interesgarria zen, haiek ere bai sartzitezen bulegoan, eta horren geroztik erdi eta erdi bagara bulegoan, eta arras interesgarria da, zenta kontsumitzaileak ez du baita ezpada ekoizlearen ikuspegia eta alderantziz ere bai. Arras eztabaida interesgarriak sortzen dira, zenta kontsumitzaileak adibidez bere erosotasunari begiratuko dio, adibidez, ohartu gabe beti, behar bada zaitasunak edo izaten aldituen ekoizleak, edo gauza errez batzuk eginez laguntzen aldiola ekoizleari bere lanean, eta bere lanean lagunduz, azkenan gure burua ere laguntzen dugu, eta alderantziz ere bai, ekoizleak ikusten du ere zein den zuzenean kontsumitzailean beharra, azkenean. Eta nor diren. Eta nor diren, hori da, elkar ezagutzea, hori da. Produktuak. Lehenik, uste dut, berdira, hemengoak izan. Ez balin bada hemen, begiratzen dugu pixkat inguruan. Eta gero pixkat urrunago. Lehenik hori egiten dugu. Ez bakarrik tokikoa izan, baita ere kalitateko. Ez da hemen izan eta sartzen da sabaian. Inertziari kasu eginen bagenio azkenean, joanen ginateke errestasunera bakarrik, eta orduan hizkuntza hegemonikak edo kontsumitzera edo mintzatzerat, Carrefourrerat, eta baina demostratua dago hori guzia ez doala neora. Pausua egin dut duela 7 urte, sartu niz, hasi da hemen Ostibaren, baina urrundik jendea egiten zen, Garazitik edo gehiago, eta hola nik sartu niz. Eta geroztik ez niz kasik sekulan sartzen supermerkatu batean. Eta biziki bitxia egiten zaut han sartzea. Eta begiratzen dut dena, prezioak nola, eta kalitatea, eta sobera polita, sobera edera, sobera... Ez da enek eguneroko kontsumoa. Hori argunt kambiatu du. Kambiatu da, gero kambiatu da ere ekoizlearekiko haremana. Nik badakit nondik egiten den jaten dutana. Ez dut, lehen ez nuen hainitz botatzen, baina egun ez dut deus botatzen. Zenta badakit nondik egiten den, eta nork du saldu, eta ze pentsetan hasia den zen edo xerria, edo behia, edo zoin aberea, barazkitzailea, baratzetzaina ezagutzen dut.
Orduan, deus ez da, dena kanbiatu da, begirada kanbiatu da, begirada kanbiatu da. Eta emaiten diet balorea, baloratzen dut. Bai lana, bai tokia, bai pertsona, eta gustua. Hori da zinezko kanbiamena.